Entzute su versión, hoy nace el más cabrón. Esto es su lerpera, así que hor compón. Txikitatik batera petardekin kalera. Paixak hasia eta gu ezin jendu etxe. Dagoeneko 6.000-tik gora dira hildakoak ekialdeei hurbila astindu duten bi lurrikaren ondorioz. Turkiako gobernuak emandako azken datuen arabera, 4.554 lagun zendu dira eta Siria osoan 1.830-tik gora. Zaurituak berriz, 30.000 baino gehiago dira. Erreskate taldeek ez dute euren lana eten gauean, temperatura hotzek ere zaildu egiten dituzte lanak eta toki askotan laguntza heldu zain igaro dute gaua. Egoera kalabe hartuta, Turkiako presidente Erdoganek 3 hilabeteko larrialdi egoera ezarri du lurrikarak kaltetutako herrialdeko 10 probintzitan. Greba eta mobilizazio eguna izan da gaurkoa beste behin, Ipar Euskal Herrian eta Frantzian pentsio erreformaren aurka. Frantziar Asamblea Nazionalak atzo ekin zion erretreten erreforma proiektuaren eztabaidari. 20.000 emendakin baino gehiago aurkeztu dituzte talde politikoek eta Estatu Kontseiluak ere txosten nahiko kritikoa egin du. Gainera, aste honetan mobilizazio gehiago iragarri dituzte sindikatuek. Gaurkoaz aparte, protesta egingo dute larun batean ere, eta Euskal Herrian bidata horiei labek asteazkenean egingo duen Hendaia eta Irun arteko manifestazioa gehitu behar zaie. Beste behin ere, Baionan jendetza bildu da. Edo asteuntan hasi dira eztabaidatzen eta badakigu ejan duzun bezala, zuzenketak edo osaketa hainitz pausatuak izan direla. Hori ere da aukera bat azkenean denbora emaiteko, hori gure borroka segitzeko, zeren badakigu Macron eta Bornen asmoa zein den da indarrean eta ahal bezain fite pasatzea erreforma hori, eta hori hor ari dira eta badakigu ondoko asteetan eta segitu behar garela mobilizatzen. Otsailaren batetik hasita datorren asteazkenera arte greban dira Bizkaiko zahar etxeetako langileak elak deituta. Iragan astean abiatu zuen lanuztea sindikatuak, beharginek salatzen dute negoziazioak etenda daudela eta gainera egoitzetako prezioak igotzean gezurretan aritzea leporatu diete enpresei. Lan gatazkei heltzeko Ainhoa Tirapuelako eskuinaldeko arlo soziosanitarioko arduraduna izan dugu gaurkoan gurean, entzun. Eta ze aurkitu dugu urte hasiera honetan, negoziatzeari eza geneukan, patronalen partez, eta horrein ikusi duguna da, gutunak bidali dituztela egoitzetako erabiltzaileei eskatzen diru gehiago, plaza horiengatik. Kuoten igoera egonda, 6,5-tik 10 doazen igoerak, eta gainera batzutan argudioa izan da negoziazio kolektiboa eta soldaten igoera. Hori ez da errealitate bat, ze patronala ez da esertzen ere gurekin negoziatzera. Astelehen honetan, bilera antolatu du Madrilgo gobernuak Aran auzoan errefuxiatuentzako zentroaren xehetasunak azaltzeko. Bilerara, hainbat auzoko eta Gasteizko lagun bertaratu dira azalpenak entzutera, batzuek adierazi dutenez, beste aukera hobeak daude klinikarako. Horren arira, babestu eta 7. alaba elkarteek Alzheimer duten pertsonentzako zentroa egitea eskatu dute. Denis Itxaso egonda bertan ere, entzun. Denbora dantan entzun ditugun hainbat mezuk, agian baliteke mesfidantza hori eragin izan, bai bizilagunek eta bai hiriak berak eta bai udalak berak parte hartu izango dute bere prestakuntzan eta etorkizunean eskainiko dituen zerbitzuetan. Joan den urtarrilean Foro Sozial Iraunkorrak iragarri zuen bukatutzat emango zuela 10 urteko ibilbidea, iritzita bere garaian proposatu zituen gomendioak beteta daudela, edo horiek betetzeko oinarriak badaudela. Geroztik foroa zenbait bilera egiten ari da, eragile politiko, sozial eta erakundeekin erabaki horren berri emateko, eta atzo EPPek Euskal Preso Politikoen kolektiboaren txanda izan zen. Foro Sozial Iraunkorreko koordinatzailea Gus Hernanek bilera bat egin zuen Ainhoa Mujika Goñi eta Jon Olarra Guridirekin. Zabaiako espetxean foroak hartutako erabakiaren nondik norakoak asaltzeaz gain, bi aldeek bilera baliatu zuten azken urteotan izandako harremanaren bilana egiteko eta horren bestez
bukatutzat eman dute 2017an irekitako elkarrizketa. Unai Orbegozo Comisiones Obreraseko industria arloko komunikazio eta formakuntza arduraduna elkarrizketatu dugu gaurkoan 11 telebistan. ITP Aerofabrikako langileen greban ertzaintzak izandako jarreraren zigorgabetasuna salatzeko elkarretaratzea egin dute aste honetan eta azaldu du harridura sartu zutela ertzaintzaren sindikatuetako batek beren aurrean beste elkarretaratze bat deitu izana. Sorpresa eraman genuen, ikusi genuenen gure parean ertzaintzako sindikatu konkretu bateko deialdia zegoela, kontzentrazio deialdia zegoela, baina, bueno, kasu honetan, gu geurera, gu argi daukagu gainea Javi egun hortan argi eta garbi jipoitua izan zela, sudurra apurtu zioten porrazo batez, gero hankartean ere eman zioten porrazo bat ere, eta bestelakoak ere. Zentzu honetan argi dago ere Javi ez zela bakarra izan, egun hortan jipoitu asko egon ziren langileak, eta greba prozesu osoan ere langile asko izan ziren, eta grebalari asko izan ziren, zentzu honetan jipoituak. Horrez gain, Agurne Gaubeka behatokiko zuzendariarekin hitz egin dugu Nafarroako parlamentuak maineru eremu mistora pasatzeko eskaera ukatu ondoren. Gaubekaren esanetan, Nafarroako herritarrek zatituta jarraitzen dute eta herritarren eskubideak gutxiago edo gehiago bermatzen dira bizi diren eremuaren arabera. Era berean gehitu du euskararen aldeko pausoak ematen diren bakoitzean oztopoak azaleratzen direla. Dugu Nafarroan jarraitzen dutela herritarrek zatituta eta herritarren eskubideak gehiago edo gutxiago bermatzen direla dauden edo bizi diren eremuaren arabera, baina beste kontu bat ere ikusten dugu, hau da, euskararen aldeko pausoak ematen diren bakoitzean, hor dauden oztopoak eta dauden paretak azalean geratzen direla, ez? Eta kulturan otsailaren 25ean egingo da 40 minutu rock bagatoz badatoz lelopean eta eskabidean taldeak sortu du abestia entzun. Gabon, pentsio erreforma Frantziako Asamblea Nazionalean eztabaidatzen hasi eta biharamunean proiektuaren kontrako protestak kalera itzuli dira. Sindikatuek greba eta mobilizazio eguna deitu dute Ipar Euskal Herrirako eta Frantziako lurralde osorako. Pentsio erreforma Frantziako Asamblea Nazionalean eztabaidatzen hasi eta biharamunean proiektuaren kontrako protestak kalera itzuli dira. Sindikatuek greba eta mobilizazio eguna deitu dute Ipar Euskal Herriako eta Frantziako lurralde osorako. Beste ben ere, Baionan jende zabildu da eta milaka pertsonak egitasmoa errefusatu dute. Ari dira hor eramaiten eztabaidak ejanez bai ala bai pasako dela erreforma hori eta guk jaiten duguna da ezin dutela demokrazia hola ukatu eta mehatxatu. Guk gira hor karrikan, dola zonbait haste, manifa jendetsua, jendea enpresetan ere antolatzen da,
jaiteko ez dugula onartuko erreforma. Hori entzun behar dute bai ala bai eta gibelera eraman behar dute erreforma hori, guk ez dugu amor emanen eta segituko dugu borrokan. Eta protestek segida izango dute, iaren 11an ere lan uste egingo baitute. Euskal Herrian gainera, labek otsailaren 8an manifestazioa egingo du Hendaia eta Irun artean. Guk mugan mobilizazio bat egingo dugu, herri bat garela adierazteko, eta hemen lan egiten dugula, hemen kotizatzen dugula, eta hemen erabaki nahi dugula adierazteko eta pentsio sistema propio bat egikaritzeko dugun eskubide hori aldarrikatzeko. Parisko gobernuak martxoaren bukararako nahiko luke erreforma erabaki. Estatu kontseiloa baina kritiko agertu da eta beraz Emmanuel Macronen gobernuak beste traba bat du bere egitasmoa ezartzeko. Alderdi politikoek euren aldetik, ezkerrak zein eskuin muturrak erreforma erreferendum bidez bozkatzea eskatu dute. Izan ere, Elisabeth Borne, Frantziako lehen ministroak esan da zuen bere proposamena negozia ezina zela. Hala ere, iragarri duenez, erretiro aurreratua erraztuko luketen irizpideak zabaltzea proposatuko du gobernuak. Eta planteatu du 20 eta 21 urte bitartean, kotizatzen hasi denak 63 urtekin erretiro hartzeko aukera izatea. Gutxieneko adina, baino urtebete lehenago. Gobernuaren kalkulura arabera, planteamendu berri horrek urtean 30.000 pertsona ingururi eragingo lieke, eta kostua 600.000 milioi euro artekoa izango litzateke. Alabaina, sindikatu eta alderdiak aurka ditu Parisko gobernuak. Sistema ez dela defizitarioa eta ez dagoela beralako arriskuan ohartarazi baitute. Aipatu dugu lerroburuetan, asteazkenera arte greban izango dira Bizkaiko zahar etxeetako langileak elak deituta lanuztea, otsailaren batean abiatu zuten Bilbon manifestazio eginez, Eusko Jaurlaritzaren egoitzatik Bizkaiko Foru Aldundikora beharginek salatu dute negoziazioak etenda daudela. Aldeko apostu egiten jarraitzen du. Emakumeen kontura mantentzen den eredua. Guretzat eta gurekin lan egiten dugunontzat funtsezkoa da ratioa hobetzea. Langileak lehen egunetik ordezkatzea, lanaldi osoko kontratazioa eta lanaldi partzialeko kontratuak amaitzea. Kontutan izan behar dugu, lan baldintza hauek ez hobetzea, suposatzen duela baita ere, zaintzen eredu honetan, kalitatea ez hobetzea. Hau da, asko hitz egiten dugu, gizarte zaharkitu bat garela, gero eta zaintza gehiago beharko ditugula, pertsona horien duintasunaz, eta nola bizi behar dituzten urte horiek, baina Foru Aldunditik egiten duguna da, dirua sartu poltsa batean patronalentzat eta eurek egitea. Eta asko betetzen dugu haua, gauza hauetaz hitz egiten, nola kudeatu behar ditugun gauza hauek, baina gero usten dugu baztertuta alde batean. Patronalek negoziatu nahi ez dituzten aldarrikapenak dira. Guk argi dakagu. Prioriza el negocio por encima. Momentuz ez dakigu ezer patronalen partez, beraz jarraitu beharko dugu borrokan, pentsatzen duguna lortzeko, duintasuna behar dute langile hauek, zaintzak kalitatezkoak izan behar dira eta horretarako lan baldintzak onak izan behar dira. Eta normalean izaten dugun jarraipena ona izaten da. Kontutan izan behar dugu postu batzuetan eta egoera batzuetan 180ko zerbitzu minimoak ditugula eta horrek asko zailtzen duela jendeak kaleratzeko aukera izatea. Halere, kalean daude, borrokatzen daude euren baldintzengatik eta jarraituko dute behar balin bada. Protestak izpide ditugula, Nafarroara salto, gobernuaren jarreraz nekatuta, sektore publiko osoa grebara deitzea erabaki dute sindikatuek, langile publikoen lanbaldintzak hobetzeko. Sandra Urra. Bai, sindikatu medikoaren grebarekin hasi zena sektore publiko osoko greba batean bilakatu da. Sindikatu ultraeskuindarra jarraipen gutxi izan zuen medikuen greba deialdia hasi zuen otsailaren batean eta esklusibitatea ezabatzea eta soldaten igoera dira haien aldarrikapen nagusiak. Baina Nafarroako gobernuarekin banaka izan dituzten bilerek beste sindikatu guztien haserrea piztu dute. Izan ere, osasun publikoa hobetzeko borroka izatea baino norbera interesen alde egiteko borroka eta privatizatzeko borroka dela leporatzen diote. Horregatik sektore publiko osoa grebara deitzea erabaki dute beste sindikatu guztiek langile publikoen lan baldintzak hobetzeko eta benetako negoziazio bat eskatzeko. Greba aurrera baldin badoa otsailaren 15ean hasiko da.
azkenean aspalditik blokeatua dagoelako negoziazioa, batez ere diru aldetik, beti esaten digutelako, kapitulo 1 deitzen dena ezin dela igo, Madridtik presupuestoen kontua onartzen ez duelako. Hori alde batetik, baina beste aldetik ikusten ari gara nola negoziatzen, mailetatik kanpo negoziatzen adiren gauzak, zerbitzu publikoen kalitatearen kontrako gauzak direla, eta pentsatzen dugu hori ezin dela onartu. Nafarroako medikuen sindikatuak hilean 1.000 euroko soldata igoera eskatu du greba amaitzeko. Sindikatu medikoak bere estrategia aldatu du eta kontraeskaintza berri batean esklusibotasunaren amaieraren eta aurrekontu aldaketaren eskakizuna alde batera utzi du. Gaiz aldatuta 20 tanke bidaliko dituzte Bilboko portutik Ukrainara. Joan den ostegunean heldu ziren Espainiako gobernuko tankeak Bilboko portura eta gaur atera dira azkenak Ukrainarako bidean. Bilboko portutik abiatuko dira Ukrainara Espainiako gobernuaren tankeak. Astelenean bidaltzekoak ziren, baina arazo logistiko batengatik arratsaldeko 5etan aterako dira Ukrainarako bidean. Arratsaldeko 5etan aterako dira Ukrainarako bidean. 20 tanke guztira, soldaduak garraiatzeko erabiltzen dira M113 tanke horiek, eta bakoitzean 13 lagun sar daitezke. Gerra zibilean, milaka euskaldun eta aurren ebakuazioaren lekuko den portutik beraz abiatuko dira M113 tanke ezagunak. Lehen geltokia NATOk Letonian duen basea izango da. Ordea ez da lehen bidalketa. Irailean izan zen azkena eta udaberrian, Leopard motako beste 2 bidaliko ditu Margarita Roblesen ministerioak. Gerrari ez plataformak salatu du Espainiako gobernua Ukrainako gerra elikatzen ari dela. Hainbat eragile sozial eta sindikalek Madrilgo gobernuari exigitu diote aleginak egin ditzala berehalako suetena lortzeko. Ukrainara armak bidaltzeari uko egiten diogu. Izan ere, gertakariek erakusten dutenez, horrek gatazka gainditzeko eta Europa Errusiarekin gerrara bultzatzeko baino ez du balio. Era berean, Errusiaren erasoa eta NATOren politika espantzionista gaitzetsi dute. Errusiaren erasoa eta NATOren politika espantzionista gaitzesten ditugula. Baita, egun Europako gobernu guztien gero eta militarismo handiagoa ere. Ukrainako herri langileari elkartasuna adierazten diogula eta Errusian eta Europako gainerako herrialdetan gerrari uko egiten dioten emakume eta gizonen alde gaudela. NATOren eta Europar Batasunaren mugimendu imperialisten aurkako manifestazioa egingo dute Bilbon, martxoaren 11an egingo dute Euskal Herri antiimperialista lemapean. El contexto actual requiere de forma necesaria y urgente reivindicar una Euskal Herria antiimperialista e internacionalista.
Bestalde, Gipuzkoako enpresek 1,5% arteko azkundea espero dute. Gipuzkoako bazkundeak 2023ko egoera ekonomikoaren txosten aurkeztu du lurraldeko ehunka enpresak. Erantzun duten inkesta oinarri hartuta eta Gipuzkoako enpresen esportazioak igoera betean daudela. Gustatuko litzaidake aitortza hori izatea, bai gizarte maila, instituzional mailan, onartzea hau egin dela eta egin delagatik, ez? Orduan hori garrantzitsua dela iruditzen zait. Gai aldatuta Eusko Jaurlaritzak Zaldibarko zabortegia behin betiko zigilatzea exijitu dio Berte Recycling enpresari. Arantza Tapiak gogoan izan ditu Alberto Sololuze eta Joaquin Beltran zabortegia amildu zenetik 3 urte bete diren honetan. Atzo otsailak 6, 3 urte bete ziren Zaldibarko zabortegia bera etorri zenetik. Horren ondorioz, Joaquin Beltran eta Alberto Sololuze hil ziren eta kalte larriak eragin ziren ingurumeneko arlo guztien. Gogoan ditugu bereziki pertsona horiek egun hauetan eta baita ere beraien familiak. Gogoratuko duzue gainera, Eusko Jaurlaritzak modu subsidiarioan hasieratik egikaritu zituen desagertutako pertsonen bilatzeko lanak, eta baita zabortegia egonkortzeko eta ingurumenaren gaineko kalteei aurre egiteko lanak ere. Igandean Gasteizen izandako laban erasoaren aurrean arma horiek eramateagatik ezarritako zigorrak zorrostea eta diskoteketako sarbideetan metal detektagailuen erabilera baimentzea proposatu zuen Gorka Urtaran Euskal Herriko hiriburuko alkateak atzo. Gaurkoan berriz Bingen Zupiria Eusko Jaurlaritzako bozeramaileak baieztatu duenez, Eusko Jaurlaritza aztertzen ari da Euskadiko gaueko aisialdirako lokalen sarreretan metal detektagailuak egoteko aukera legalak. Metalak detektatzeko gailuak erabiltzeko aukera horri buruz, esan behar dizut baietz, Jaurlaritza segurtasun sailaren bitartez aztertzen ari dela posible den eta biderik badagoen detektagailu horiek erabiltzeko. Modu honetako gertakizun violentoak gertatzen ari direla batez ere asteburuetan, ostera larunbata eta igande gauetan, edo jai inguruak, jaiguneak dauden tokietan, edo bestela gaueko lokalen sarreratan eta inguruetan, eta beraz, zentzu horretan segurtasun sailan neurri bereziak hartzen ari da. Eta beste gai batzuk hartuz, Nafarroako torturatuek aitortza eta erreparazioaren bidean pausoak ematen jarraitzen dute. Euskal Herriko Unibertsitateko Kriminologiaren Euskal Institutuak duela gutxi argitaratu zuen txostenak Nafarroan 1969tik gaur arte izan diren tortura kasuak zenbatu zituen. Sandra Urra.
Bai Kriminologia Institutuko ordezkariak gerturatuko dira Nafarroako parlamentura. 1979tik gaur egun arte izan diren tortura kasuak 1000tik gora izan direla zenbatu dute tortura eta beste tratu txar batzuei buruzko ikerketa horretan. Parlamentuan herritarrekiko harremanetako batzordeko lan bilkuran aurkeztuko diete txosten hau alderdi politiko guztiei. Gustatuko litzaidake aitortza hori izatea, bai gizarte maila, ez instituzional mailan, onartzea hau egin dela eta egin delagatik, ez? Orduan hori garrantzitsua dela iruditzen zait. Madrildik datozenekin jarraiki, soilik baietz da baietz legearen erreformaren inguruan, desadostasun politikoak daude Espainiako gobernuaren barruan. Ángela Rodríguez, berdintasunerako estatu idazkariak aitortu duenez. Atzo PSOEk bere kabuz erregistratu zuen Kongresuaren sexu askatasunari buruzko arau aldatzeko lege proposamena. Hacemos es aumentar las condenas y acotar, reducir la horquilla de esas condenas para que sean más ajustadas, y también les garantizo que no tocamos el artículo del consentimiento. Que esa modificación planteada no sea una chapuza 2 y resuelva definitivamente el gordo problema generado por esta iniciativa. Es incomprensible que quieran volver al Código Penal de la Manada con los votos del Partido Popular. Para que no haya margen e interpretaciones muy diversas dentro de los tribunales. Si esto se consigue y se mantiene el tema del consentimiento, pues votaremos a favor. Plaketak egin nahi balin badira, gu ados egongo gara beti ere muina, legearen muina ez bada ikuitzen. Eta Ipar Euskal Herrian epaileak amaitutzat jo du Lusoko auziko instrukzioa, fiskalak hilabeteko epea du eskaera egiteko. Auzia artxibatutzat jotzea, epaiketa auzitegi korrekzionalean egin dadila eskatzea, edo auzia Parisen epaitu dadila galdetegia. Bat egiten dugu. Persona hauek haragitzen dituzten baloreekin, pentsatzen dugulako beraiek egiten ari dena, beraiek defenditzen duten filosofia eta beraien ekimena, benetako bakebide bat irekitzeko aukera ematen duela gure gizartean, gure herrian. Gure eskuk agerraldi bat egin du Eusko Legebiltzarreko erakunde, gobernantza publiko eta segurtasun batzordean, esatetik egitera pasatzeko unea dela azpimarratu du elkarteak eta konpromisoak eskatu die Eusko Legebiltzarreko alderdi politikoei.
Ureskuk askotan esan duenez, Euskal gizartearen gehiengoaren borondatea argia da. Erabakitzeko eskubidea erabili nahi du. Borondate horri bide emateko erabakitzeko eskubidea lege bihurtu behar dela aldarrikatu du Ureskuk. Norabide horretan, eskaera batekin etorri ginen Eusko Legebiltzarrera joan den 2022ko ekainaren 22an. Eta eskura eman genion Eusko Legebiltzarreko lehendakariari, Bakartxo Tejeria Andereari alegia. Gaur, 2023ko otsailaren 6an, erakunde Gobernantza Publiko eta Segurtasun Batzordearen aurrean, eskaeraren zentzua eta xehetasunak azaldu ditugu. Eta honekin batera, eskaera bideratzeko Legebiltzarrari eskatzen dizkiogun konpromisoak ere. Konpromisoak eskatzen ditugu, hitzetatik harago, ekintzak nagusitu daitezen, eta herri honek merezi duen etorkizuna anbizio handiarekin landu dezagun. Eta gutxienekoen iritzia eta jarrera guretzat errespetagarria den bezala, errespetagarria da gehiengo zabal baten adostasuna. Eta gutxiengo baten iritziak gure ustez ezin du izan paralizantea herri honen gehiengoa ordezkatzen dugunon aurrean. Eta ezin du izan betoa jartzekoa. Unai Orbegozo Komisiones Obreraseko industriarloko komunikazio eta formakuntza arduraduna elkarrizketatu dugu gaurkoan 11 telebistan. ITP aerofabrikako langileen greban, ertzaintzak izandako jarreraren zigorgabetasuna salatzeko elkarretaratzea egin dute aste honetan, eta azaldu du harridura sartu zutela ertzaintzaren sindikatuetako batek beren aurrean beste elkarretaratze bat deitu izana. Kasu honetan, egin genuen atzo kontzentrazio bat hor Barakaldoko epetegi parean, gure idazkari nagusia den, industriako idazkari nagusian Javi Gomezeri agresio bat egin zion ertzaintzak, agresio bat baino bi agresio gutxienez ertzaintzak 2021 bateko otsailaren lehenan PCB enpresa parean. Bertan langileak greban zeren 80 lagun baino gehiago kaleatu nahi zituztelako. Eta horregatik izan zen atzoko epaiketa. Metalgintzako hitzarmenarekin pozik daudela nabarmendu du Orbegozok eta ezinbestekotzat jo ditu grebak eta mobilizazioak metalgintzako negoziazioa bizirik mantentzeko. Patronala prozesua blokeatzen saiatu delako etengabe. Elaren jarreraz galdetuta nabarmendu du sindikatu horrek badakiela hitzarmen hori guztiz positiboa dela. Luzea izan da, luzegia gure ustetan patronala nolabait saiatu da askotan prozedura hori blokeatzen, inmobilismoa eta maila eramaten, pixkat enrokamendu, posizionamendu horrekin, eta ez zeuken intentzio handirik gure ustetan patronalak, intentzioa edo gogo handirik nolabait hitzarmen positibo eta duin batera jatzeko. Zentzu horretan, argi eta garbi 20 hilabete izan dira negoziazioa, 11 egun greba izan dira 20 hilabete horietan. Grebez gain ere borroka egunak ere izan ditugu, mobilizazio egunak izan ditugu grebetaz gain ere. Zentzu horretan, ikusten dugu negoziazioa azkenean zabaldu dula nolabait bere bidea, beharrezkoa izan dela mobilizazioa eta grebak negoziazio hori bizirik mantentzeko, eta horrexegatik gero azken lortu dugunaz harro gaudela esan dezakegu. Euren jarrera azkenen, lehenik eta behin gure aldetik beraiek galdetu beharko genioke, porque azkenen ela izan zen jaikizena, batasun sindikal horretatik. Orduan, elak gure aldetik ez du behin ere ateak itxita eduki. Hortaz,
ez dakigu ziur, zergatik ziurrenik izango zen, elak azkenen bere ikuspuntu politikoa du, bere ikuspuntu sindikala du, baina argi eta garbi dagoena da, azkenean hitzarmen hau guztiz positiboa dela esan dezakegula, eta hori elak badaki. Asuntoa da elak, azkenen 140 representatzen du, egia da lehenengo sindikatua dela, baina ez da gehiengoa. Komisiones Obreras Lab eta UGT-en artean gehiengoa gara. Orduan, elak nahiago izan du, bere pixkat egiten genituen deialdi guztietan, egia da egun berdinetan egiten zitula grebak, eta, baina gure ustetan perfil bastante basua eraman izan du. Egunero entzun izan dugu greba mugagabea exigitzen, greba mugagabea berrezkoa zela, baina greba mugagabea egiteko, aurrera eramateko, guztiz zilegia da elak dauken representazioa, 140arekin. 140 horrekin elak aurrera eraman zenezaken argi eta garbi greba mugagabe bat, eta ez du nahi izan. Orduan, askotan, gure ustetan da, pixkat, plazaratze modu hori edo, baina, gure aldetik argi eta garbi positiboa eta beharrezkotzat ikusten dugu lortutako hitzarmena. Gipuzkoako hitzarmenari begira, seriotasuna, konpromisoa eta bizkortasuna eskatu dizkio Adegiri eta KPIa mantentzea lerro gorria dela dio, entzun. Orain dela gutxi hasi da, orain dela aste gutxi lehenik eta behin konstituzio bilera egin zen, hor ateratzien pixka portzentaiak, errepresentazio portzentaiak sindikatu bakoitzenak, eta bestetik lehenengo bilera bat ere egin zen plataformak, sindikatu bakoitzaren plataformak aurkezteko. Zentzu horretan, orain ikusi beharko dugu, 10-ean, hilabete honetako 10-ean, aste honetan da hurrengo bilera, orduan ikusiko dugu pixkan nondinorako dijotzen hurrengo asteak eta hurrengo bilerak, ezta? Argi dago, Bizkaikoa itxita eta Arabakoa itxita Euskal Autonomia Erkidego mailan, ikusiko dugu patronaren intentzioa zein den, ezta? Azkenen gidoi modura erabili dezake patronalak hori, baina gu ere gutxigo ez sinatzeko, ezta? Orduan, argi ikusi beharko dugu, nondinorakoak, negoziazioa nondik dijon, eta, mobilizazioa beharrezkero mobilizazioak egingo dira, argi eta garbi utzi dugu besteetan ere, baina, negoziazioari argi utzi behar diogu atal ireki bat egunez egun, eta zentzu horretan eskatzen duguna ere negoziazio hori flexiblea eta agila izatea, ezta? Azkenean aurreko esan bezala Bizkaiko metalgintzan patronala saiatu da agilitate hori nolabait blokeatzen, enrokamenduari eta immobilismoari eusten, eta ezin deguna onartu da Adegi ere bide horretik jutea. Orduan eskatzen deguna da seriotasuna, konpromisoa eta agilitate pixka beharrezkoa da eguneratzea Gipuzkoako metalgintzako langileen esku. Eta Gasteizen zenbait auzokide eta elkarte Arana Klinika proiektuaren aurka azaldu dira. Astelehen honetan bilera antolatu du Madrilgo gobernuak Arana auzoan errefuxiatuentzako zentroaren xehetasunak azaltzeko. Bilerara hainbat auzoko eta Gasteizko lagunak bertaratu dira azalpenak entzutera, eta batzuek adierazi dute aukera hobeak badaudela klinikarako. Hainbat bizilagun hurbildu ziren astelehen honetan Aranako gizarte etzera antolatu zen bilerara. Bertan izan ziren Deniz Itzazo eta Udaletzeko ordezkariak. Espainiako gobernuaren ordezkariak EAen proiektuaren xehetasunak azaldu zituen eta auzoko eta Gasteizko auzokideen galderak erantzun zituen. Herritarrek adierazi zutenez beste proiektu bat eraikitzea nahiko lukete, hau da, zahar egoitza edo eguneko egoitza besteak beste. Hala ere, Itzazok azpimarratu zuen normala zela proiektuak sortu duen mesfidantza eta horregatik ezinbestekoa zen bilera antolatzea. Kenbola dauntan entzun ditugun hainbat mezuk,
agian baliteke mesfidantza hori eragin izana. Bai bizilagunek eta bai hiriak berak eta bai udalak berak parte hartu ahal izango dute bere prestakuntzan eta etorkizunean eskainiko dituen zerbitzuetan. Otsailaren 2an Espainiako gobernuak lehiaketa publikora atera zuen Gasteizko Arana egoitza zaharrean errefuxiatuentzako zentroa eraikitzeko obra. Horrek berriz ere polemika sortu du PSE eta EAJ alderdien artean. Jeltzaleek ez dute begi onez ikusten Madrilgo gobernuak hartu duen azken erabakia. Izan ere elkarrizketa eta lantaldea osatzea eskatu zioten eta ez dute erantzunik jaso. Bestalde, astelehen honetan ere babestu eta 7. alaba elkarteak bildu dira gobernuak Gasteizen duen ordezkaritzan. Arana klinikan Alzheimerra duten 50 pertsonentzako eguneko zentroa irekitzea eskatzeko. Eskaera gutun baten bidez egin dute ordezkaritzan eta ondoren bildu dira duela 2 asteak klinikaren aurrean egin zuten bezala. Arabatik mugitu gabe, Gasteizko Udalak Eusko Jaurlaritzak Zabalganarako tranbiaren ibilbidearen proposamena onartu du. Adriano Seigarrena, Bustinzuri, Teodoro Dublanc Margolaria, Valentin Berriotxoa, Mediterraneoaren ibilbidea eta Gustavo Dore kaleak zeharkatuko ditu tranbiak. Hasiera batean, Jaurlaritzak proposatzen zuen Lobaina plazan hastea ibilbidea eta horrek udaletxearen desadostasuna eragin zuen. Eta, udalak egin dituen ekarpenak nahiko, ondo etorri dira proiektua hobetzeko eta espero dezagun errealitatea izatea ahalik eta azkarren. Izurria dela eta ezarritako murrizketak duela urte bete utzi zituzten bertan behera Eusko Jaurlaritzak eta Nafarroako gobernuak, baina bada ordutik mantendu den neurri bat, maskararena. Bihar bertan behera geratuko da garraio publikoan maskara derrigor jantzeko agindua. El próximo Consejo de Ministros del 7 de febrero elevaré la propuesta de la eliminación de la obligatoriedad de llevar mascarillas en los transportes públicos. Gai zaldatuta hilabeteotan milaka lagun elkartzen dira Hernanin eta inguruko herrietan sagardotegi denboraldia dela eta testuinguru honetan Hernaniko udalak ez da sagardoa zuzara lelopean sentsibilizazio kanpaina abiarazi du. Sagardoaz gozatzera doazenak ongietorriak dira Hernanin, baina batzuek horren aitzakian izaten dituzten jarrera matxistak, arrazistak eta errespetugabeak ez dituzte onartzen. Milaka dira urtero sagardotegira joaten direnak, ohiturari eutsiz eta txotxarekin gozatuz. Sagardoaren lurraldean eta Hernanin zehazki oso errotuta dagoen usadioa da sagardotegietara joatea sagartaz lagun artean edota familiarekin gozatzera. Hala ere ohitura horrekin batera badira ohiko bihurtu diren beste jarrera onartezin batzuk, eta horiek ez dira sagardoaren kulturaren parte. Ohikoak bihurtzen ari dialako, milaka pertsona Hernanira etortzen dian hontan sagardoaren aitzakipean, jokabide matxista, arrazista edo hernaniarren elkarbizitzaren kontra dijoazen jokabideak eta izateko, ez. Testuinguru honetan Hernaniko udalak ez da sagardoa zuzara lelopean sentsibilizazio kanpaina abiarazi du.
Eta horrekin pixkat irudikatu nahi duguna da, sagardoaren kulturaz gozatzera datozen pertsonek ez dezatela hori erabili, onartezinak dian jokabideak erabiltzeko. Horregatik aurtengo kanpainan erasoetan baino jokabideetan jarri du azpimarra, ulertzen dugulako jokabide matxista eta arrazista horiek direla, gero eraso zehatzak gertatzeko baldintzak sortzen dituztenak, ezta? Gainera ikaragarria da txotx garaiaren inpaktua. Sagarotei edo txotx garaia hasten danetik pixkanaka asteburu datuek gorantz guten dira, eta martxoa erdialdea izaten da pertsonak gehien edo jende gehien etortzen dana. Eta Hernanin, azkeneko datua 2000 eta emeretzikoa daukagu, pandemia horretiko datua, eta da, martxoko larun batean 78 autobus Hernanin egon izatea, ez? Egoera ikusita, udalak zenbait neurri berezi hartu ditu. Hala nola udaltzaingoen kopurua bikoiztu dute, komun publikoen eta autobus zerbitzuen eskaintza handitu dute, eta horrekin batera indarkeria sexistaren aurkako gune bat ezarri dute. Beraz gogoratu sagardo denboraldia gozatzeko gunea dela, baina ez da onartuko jarrera matxistarik, ez arrazistarik, ez errespetu gaberik. Baina arbuiatu iten ditugula onartezinak dian jarrera hoiek guztiak. Gasteizko udalak Labe gazte laborategia sortu du. Espazio horrek gazteentzako gune artistikoa da eta Gasteizko gazteentzat sorkuntzarekin lotutako jarduerak bideratu ahal izateko topagune bihurtzea du xede. Arabatik mugitu gabe Geu Afrikarrok izeneko erakusketa da Montermoson dago ikusgai. Eta Nafarroako hiriburuan auzokideak zein elkarte sozial eta kulturalak kesu dira maila alkatearen kudeaketa ereduagatik. Espazio publikoa pribatizatu nahi izatea leporatzen diote. Udalak herri ekimen ugari debekatu ditu, baita orain arteko araudia ausazko moduan aldatu. Kolektibo ezberdinak batu eta dinamika berria aurkeztu dute Iruñean. Bildu gara hemen, guztion Iruña para todas plataforma aurkezteko, duela hilabete batzuk biltzen hasi ginen, gu guztiok udalaren partetik ekimen desberdinak aurrera emateko baimenen debekua edo aldaketak jaso genituelako,
eta justo ere aurreko astean auzoak plataformak jaia jende aurkeztu zuenean, mahai gainean jarri zuen udalak jaietako ekimenak eta jaietako auzoetako jaiak aurrera emateko jartzen zituen trabak, guk gaur auzoak plataformaren testigoa hartu nahi dugu eta plataforma hau aurkeztu denen artean erantzun amankomun bat emateko udalaren debeku guztie. Laurogeita hamargarren hamarkadan Jose Bikuña Agirre Ataundarrak zuhaitz eta zuhaizka mota ezberdinen zurak jasotzeari ekin zion. Ordutik 125 espezie bildu ditu eta orain Atauniker Kulturelkarteak Bikuñaren egur bildumarekin erakusketa antolatu du. Hogeita hamar bat urte atzeratz egin behar dugu. Laurogeita hamargarren hamarkadan Jose Bikuña Agirre Ataundarrak zuhaitz eta zuhaizka mota ezberdinez zurak jasotzari ekin zion. Ordutik 125 espezie bildu ditu eta orain Atauniker Kulturelkarteak Bikuñaren egur bildumerekin erakusketa antolatu du. Ni oinarriko ikasketa bukau eta 14 urtekin baserrin hasi nintzen gurasoi launtzen. Baserrin jaioa naiz, 1935 otsailaren 27an, eta 14 urtetik 23 bitarten baserrian haitu naiz. Baserriko ekintzaietan atentzio izugarri deitu zin, baserritarrak ilargikin zeukaten hartu emana. Edo zen gora beratako fijatzen ziren ilargin, bai azieiteko, bai landarea jartzeko, bai zuhaitza botatzeko, eozin gauzatako beti figatzen ziren ilargin. Horrek sortu zein har bat, eta har hori nahi dio pixka bat egantzun, jubilatzen aurretik hasi nintzen, mendia joan, zuhait mota desberdinei adarra moztu, eta horiek jartzen, hemen ikusten intezuen bezala. Eta gero, horiek noiz bota importantea hori zan jakitea. Gue arbasoak ibiltzen zuen formula zan osto koskadunek, osto zabalak eta osto kizkurrek bota behar ziren hilberan. Eta osto luxek eta koska txikiko horiek hilberri. Horiek nahi dudaba sortzen zidaten. Koska horien mugea nunda, koska hundik eta txikik tarte hori. Orduan, izan hon aukera bat, azpeitiar tipo baten iritzie jakitiko. Horrek, oinarritzen zan, egurre transversalki moztu, eta azalan ondon balin bat zeuken kolore desberdinetako biribilduna bat, hori esaten zioten gizena. Gizena zutena bota behar ziren hilberan, eta gizenik izaukatenak hilberri. Esate baterako, aritzak badauke, gaztinak ere badauke, pagoak ez dauke, altzak ez dauke. Hemen Euskal Herrin daun, zuhaitzik, zaharrena, seguruik asko da agine, egurre dotorea, gorra, dentsidadea harri bezalakoa dauken aia, hori botatzezu trunko bat ureta eta harri bezala azpia juten da. Eta behin, zorian gebiltzela, hango monastegi baten, eakutsi ziduten, zoru bat horren oholak indakoa, ikusgarri. Harren brillu eta harren kolorek eta zan ikusgarri. Bai. Guk hemen itzaldi bat izan gendun, unibertsitateko tipo batek emandakoa, harrek azaldu zion alderdi onak eta txarrak. Eta alderdi ona baino gehiago dauzke txarrak. Eta horren esperientzie badeu,
horrek oston hemen dauke olioa, eta hemen da izugarrizko zueilea. Horren esperientzie Galizia alden izan dien zute gehienak eta Portugalen izan die arbola mota horrenak. Orduan, hori jartzea mehezio, hor da. Alderdi hona, aguro azitzen dela eta papelerako erabiltzen da, eta bale. Eta gero esaten dute baita ere ez dula berriz aldau beharrik, baina hoi ni duda egiten dut. Aldau beharri bere altzumatatik etorrikoa, baina ez aldautakoa bezala. Eta biharko kultur proposamen bat, Axut eta Arte Drama Antzerki konpainien eskutik, Zaldibarko hondamendia du abiapuntu hondamendia antzeslanak. Bai. Zatozte? Hasten da hori Zaldibarko Luiziarekin, kriston tragedia izan dena, beste tragedia bat gehituko zaio dena pandemia, eta hori dena biribiltzeko izango da iauteriekin ea nola berrasmatzen dugun elkar bizitzen. Gaurko Nafaragüei saioan Aranguren Ibarrako Labiano eta Mutiloa herriak ezagutuko ditugu eta Fermin Sagues margolariarekin, Aritz eta Olatz Zabaletarekin elkartu gara bertan. Gaur, gaueko 10etan Nafaragüei saioa Amaika telebistan eta amaika.eus webgunean ikusgai. Kaixo, gaur Aranguren Ibarrera joanen gara. Ibarreko hiriburutza gaur egun biztanle gehien biltzen dituen Mutiloa herriak dauka. Bertara joanen gara, eta Labiano herria ere ezagutzeko aukera izanen dugu. Guazen! Volumena igota martxan jartzen gare, ez gaituzu maite baina gu hemen gaude. Volumena igota martxan jartzen gare, ez gaituzu... Aritz, Aranguren baiara, Aranguren Ibarra ezagutzeko asmotan, lehenengo geldialdia Labianon. Zurekin, zuk emanen dizkiguzu pixka bat Aranguren Ibarreko kontuen berri edo? Fermin, nola deituko izuz, Fermin? Fermin edo Sagu. Sagu deitzen dizute, Neri zure kontaktua pasatzidatenean jartzen zuen. Fermin, Saguez, Sagu. Ja, aspaldi hasi zinen, mundu honetan sartzen. Bueno, diseño grafikoa ikasi nuenetik, hasi nuen hori, kalean margotzen eta... Olatz, euskara teknikaria zaitugu hemen, Arangurengo Ibarrean, eta zurekin bildu naiz, konkretuki, aranipuinen inguruan hitz egiteko. Zer dira aranipuinak? Familian gozatzeko 5 ipuin eta 5 ibilbide dira. Eta horrela iritsi gara albistegiaren bukaerara. Gaurkoan, Bibaken Plegua bestiarekin agurtuko zaituztegu, gustatuko zaizuelakoan,
besterik ez. Gure aldetik horiek izan dira gaueko albistegiak gurean gaur utzi dituena. Gogoratu guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eus atarian daudela eskuragarri. Bihar arte. Nolakoak garen itzen artean, loturak aldaude biok lar aurrean. Ontzia